ibilbidea proposatu dut, gauza orokorretatik hasi, eta norbeain gauza minen eta gaineko bidea pauso luze xamarrean egina. Eta jakina, hemen goitik, hemendik begira jarrita errez, bereizten ditut liburuko sailen arte homoa, baina gero lerro artea jaitsi eta ez dira falta atalen arteko interferentziak eta batetik bestera irristatutako itzalak, seinaleak, keinuak, gauzak ez dira hemendik izaten diran bezain garbi sekula izaten. Dena dela galtzeri nahiko ez dituzkenak, salatzko modukoak iruditzen zaizkidanak, babestu beharreko jotzen dituan gauzak dira poema hauen muina. Gure kapitala zer osatzen duen galdezka egin izeten gabe, eta hori aldarrikatu egin nahi dut jendeari esan eta publiko egin. Garrantzi kapitala du, Gorka esan duen bezala, nor bere ahotsa bilatu eta gauzak esateak. Hori edozein arlotan horrela da eta literatuan ere noski. Horren atzetik gabiltza, espaldi honetan. Zuen aurrera ekarri dudan hau, nire kapital poetikoa da, nolabait esateko. Nire inguruari eta nire barruari begira jarri, eta inori erakusteko modukoak iruditu zaizkidanen bilduma bat. Garai nahasietan bizi gara, kapitalak dena irentzi nahi du. Dena jarri nahi du hankazora, dena nahi du jarri salgai, merkatuaren lege biozka den mende. Bai osasuna, hizkuntza, bai lan harremanak, sorkuntza maitasuna, eta baita jendea ere, ase ezina baita. Eta onura eta irabazi ekonomikoak, diruak, elkarrekin lehiatu beharrak gauza itxusiak onartzera eta egitera garamatzak sarri. Horrein guztiaren aurrean aterpe bat, resistentzia eremu bat osatu nahi izan dut poema hauekin, eta barka, arrokeria. Pentsatzen dut idazten naizen aldetik daukadan ardura nire aldiaren testigantza poetikoa ematea dela. Jende hori dena, leku eta sentimentu hori guztiak gorde beharra dauzka. Gorde eta erakutsi. Eta liburu hau da neure zalantza eta itxaropenekin, neure beldur eta kontraesanekin hori egiteko sortu dudanera. Esan dut, hau da nire kapitala, barruak jaten dizkidan erdu sarkor hori eta baita nire esperantza ere. Baina zorionez, ez da nire alkarri. Ez dakitu hain, hasi garenean baina hobeto lortuko den liburu honen nondik norakoa, baina aipatutako kontu hauen guztigatik eta esaten ez dakizkidan edo asmatzen ez dudan beste hainbatengatik etorri nahi zuen gana kapital publiko hau eskuanak.